beste partida bat, beste piko 8 joku batean. Kasu honetan, beste joku oso ezberdin bat, baina aldi berean neko antzekoa, lasaia. Eta hau da, Pixel TD. Pixel TD, Pixel Tower Defense. Ese nahi du. A ver. Ez dakit nun kristo da on, bueno. Ez dakit nun da on. Ui, ai, uste hor ikusi ala. A ver. Hemen, Pixel TD. Vale. Pixel TD, Pixel Tower Defense. Aurrekoa Deck Builder edo bazan. Ezak Deck Builder zan. Bueno, esan dezakegu. Ez bazan antzeko zerbait izan, vale? Hau da Tower Defense. Joku klasiko bat. Eta hori, errexian jolestukoet. Oin dela gutxi pasatu nun errexian, Osea, ez pentsa hemen munduko jokalari honena naizenik. Imposible ez pasatzea berriro esan nahiet. Bale, olako zerbait. Eta hasten da. Bale. A ver, ez dijoa guztiz gaizki. Igual jarriko bat hemen bazpada. Eta listo. Igual jarri behar nun hemen, Baina, bueno. Ezakit. Bueno. Horrutzikoet. Bale, jarraitukoet. Bigarren olea, ezakit nola esaten den. Euskeraz, baina, bueno, hori. Bigarren olatua izango da. Ez que ezakit olatua esan barko litzateke, baina, bueno. Berdin. Hori, bale. Hemen bizitza asko galdu ditut. Hor. A ver, nik upgrade egingo niokele lehengo honi. Azteko partida honetan ja erabili halko nukelako, eta garna bastante klabea iruditzen zaidelako. Bueno. Berando. Osea, berando. Igual ez dia posizionenak, ez dakit. Boh. Joituta dago asunta, benetan joituta dago asuntua. Beste bat jarriko nuke hemen, agian. Igual hau gaizki dago jarrita. A ver, nik hemen jarriet, kubritzen dizulako guztia dela bukaeran, se supone ya bukaeran, kaskatuta bezala iristen diala. Nik ez dakit kaskatuta iristen dian, edo kaskatu egi iristen dian. Konparatzen, ez? Ez dakit. Boh. Ez, jazta, vale. Berriz jolastukoet. Hor jarrikoet. Eskeneri hau iruditzen zait. Ez dela hemen jarrikoet. Baina nik ez dakit hor
kalte berdina egiten du, ne? A ber, hor. Egia hartzen dizula hemen, eta gero hartzen dizu hemen. Osea, 2 punto bastante klabetan, baina, joder, nik hemen behar dut. Vale, honek berez palmatu beharko luke orain bukaeran. Baina... Vale. Hemen jarriko dut. Ezakit. Hemen jarriko dut. Eta magoiet azteko. Bigarren olatuari. Bueno. Ulertzen ga, bale? Vale. Claro, es que oain iruditzen zait hau dala bastante puntu letala, eta hori guai dago. Baina hemen imposible izango. Vale, upgrade eman dut momentu egokian. Desesperatuan ja, baina berez azkarrago mamar nion, baina upgradeak eukidu garrantzia handia. Nik uste bizitzarik ez galtzean. Vale. Vale, urrengo bakoia. Vale. Hemen jarriko nuke bat, igual. Bueno, bizitza kendu jate biratu. Hau jarriko dut. Eta bale, aurre. Jodísimo dago asuntoa, Bueno, honek kenduko ditu 3 usteet bizitza, bale? Ez dakit nik ez dakit eragin asko daukan berdeak, baina bueno. Vale. Upgrade gehiago dazka, Osea, gehiago zeratu daiteke, gehiago hobetu daiteke. Bueno, nik ez dakit ze puntutara artean komenigarriagoa bitxo asko jartzea edo bitxoak egotea super aktualizatuak. Nik uste pinta hona daukala honek. Vale. Hor, vale. Vale. Nik uste hau iristen dela hori da. Vale, bastante ondo da asuntoa. Orain nia sartuko nintzateke aktualizatzen aktualizatzen hauek. Osea ez. Igual hau iruditzen zait bastante klabea. Orduan, hau saiatuko naiz hobetzen lehenengo.
Mierda. Ez nuen espero, Ez nuen espero iristea. Honek ere bastante relevantzia daukan ikuste. Movidan. Honek kenduko du, Igualin bar de zerbait. Hemen. Takt. Nik bazpa. Vale, eta hemen, 3 ez, 50 vale. Vale, bai. Hau, de sobra, vale. Nik uste horrela ia bideratuta dagoela asuntoa. Vale. A ver, hemen. Vale. Pixkat ezberdinanak eukitzeko eragin asko. Vale, oso ondo. Oso ondo hijo asuntoa. A ver, bueno. Bai ez, ondo hijo, ez? Vale. Ojo, nik uste baina askoz gehiagora iritsi dira. Baina... Vale, nik uste iritsi behar dela horia bastante denbora egoten bera bakarrik. Pixkanaka rebentatzeko eta ala ere ez dakit iritsiko dian rebentatzea. Kriminala izan da hori, Kriminala izan da. Ez dakit hor. Pixkat, naho esploratzen, bale? Bueno, hor jarriet bazpa. Horre ematen du, bastante ondo funtzionatzen dula, Nik ez dakite ondo funtzionatzen du, baina no. Agian jarri behar nun behian. Bueno. Buf. Vale. Zein komeni zaizkit jartzea hola indartsuak, pues, hau nik zango nuke, eta bueno, honekin guaz. Bueno, a ver, bastante rebentatu ditu. Ez atxarra.
Nik uste bastante ondo biratu ari joala hau. Ez da batez iristera. Agian iristen dira, baina. Benetan esate jazu. Bueno. Vale. Ba, ikusten zuen bezala joko hori oso lasaia da. Ematen dizu nik uste honek alpakarenak baino partia luzagoak emate izkizula, uste, hau oso txarri izan da. Baino oso lasaia da baitare. Oso lasaia da. Noa, oso gaizki, noa, benetan gaizki. Noa, oso gaizki. Oso gaizki. Vale, ez dakit. Honek balioko iten. Porque es que oso ondo ez daukat oso ondo... ez daukat oso argi. Gorriaren eta berdaren arteko ezberdintasuna. Taka horrek asko mugatzen hau, baitare. Esan behar dut. Jazta, Palmatut honekin, vale. Vale, gaizki hasi naiz, oso gaizki hasi naiz. Así que, a ver, hola. Baina oso gaizki hasi naiz, ez naiz konturatu eta utzi diet denbora pila bat, ezer gabe, vale, bueno. Puntu bat behintzat indiate bakarrik. Vale. A ver, hola. Oso gaizki hasi naiz, Ez neon partian. Vale, hemen zerbait falta zait, probablemente. Bigarren errebentatzen porque hori nik uste hor bat suntxitzeko aukerak oso errealak ziala. Vale. Perfecto. Oain hau indartukoet, ez naiz iristen hori indartza. Hau iristen naizen indartza. Behar ditut 30 puntu, eski 30 puntosko ja. Eta hau dijoaz oso azkar gaina. Ez naiz iristen ni paios, ez. Eta, kao, beste gozada partidan iristea, baina nik nahi nun iritsi hortik pasa aurretik, ukitzeko eragina partida, ronda honetan ezan aukera bat. Esan oso gaizkien izkudeatzen partida hau. Ja. Bira pasatu eta hau, que berez pasatu erko nuke. A ver, hau, honen jugada
dago batetik bestera distantzia handia, eta nik uste abarkatzen dutela distantzia esente baitare bakoitzak. Horia jugadaren ideia. Gero, ondoan planifikatua, horia beste gauza bada. A ber, esken ez dakit hemen edo hemen. Ez dakit nun jarri behar dan. A ber, hemen iristen aizen. Berroita marrea. Nik uste iritsi daitekela, Bat, hil behar du? Ez. Eske dena indu, Dena indu. Libra totala izan da hori. Txungo. Bueno. Vale, pues... Pixka da gaizkiago asuntoa. Bueno. A ver. Igual ez daude oso ondo kokatuta. Porque min asko egiten. Ojo, ya está, bukatu da, porque bestak egiten ditu 3 punto. A ver. Nik uste, hemen inguruan bai del estrategikoa. Eta hemen nagian, baitare da, eske, bietan nik uste dut oso estrategikoa. Egia da, hone arte zeukitzea bastante kriminala dela. Ojo. Izan da, pam. Vale, orduan, nik uste hau hobetzea bastante zentrala ala. Vale. Ados. Oain, hau saiatuko nintzateke hobetzen, iritsi barre, ez baino, hori saiatuko nintzateke hobetzen. Hemen triskantzen goa. Vale. Ondo goaz. Hemen bai, hemen mina ongoa. A ver. Benetan. Bestiala izan da, Vale. Orain berde bat jarrikoet ez dakit hemen edo horrela. Hemen, a ver. Berde bat. Jode, honek min asko ingo dit. Bueno.
rangoa, rangoa nik uste klabea dela baita ere. Hemen zentratuet min asko, baina hemen ez daukate zer, ez igual jarri beharko nuke gehiago. Hau hobetuko nuke orain. Igual, honestamente hemen jarri beharko nukela uste, baina hau hobetuko orain. Vale. Vale. Hau hobetu behar dut, Horrek egiten ditu bi tiro. Da, nik uste horrek asko egiten duela. Tiro batetik bi tirora pasatzea. A ver. Honek iristen daneako hobetu ezake, izango zen latza. Ez da iritsiko. Vale. Berandu iritsi, baina. A ver, zerbait iten du. A ver, zerbait iten du. Pila bat du. Iroita barbara. Honek mina ingo du, probablemente. Bueno. Eta bastante iritsi da, bastante iritsi da kentzea. Osea, que pozik nago, en verdad. Eta, a ver, nola jarraitzen duen asuntoak. Honetara jonez. Azkenen, honek dauzka... Vale. Honek dauka bukaeran oso lan zentrala, ez? Osa, honek dauka hemen, baina gara dauka hemen. Eta hau da oso klabea. Hor... Agian gaizkin dut, bueno, ez dut gaizkin, porque urrengo partian eraingo du, baina, karo, oain, partida honetan hobetu dut, eta partida horretan ez dukan ja eragainak. A ver... bastante kriminala da orain, Zati hori. Vale. Y listo. Vale. Hobetu hori, nik uste horrek emango ditela bizitza asko. Vale. Ojo, hemen poca broma horiakin. Horia da superklabea, porque dia iru... Vale. Horia dia iru punto. Vale. Ose iru bizitza, kentzen dizkizu. Lau dazkat, orduan. Ez daukat
ez daukat aukera asko. Osa, ez dauka dela despistatzeko aukera asko, legia. Vale, nik uste jazta. Nik uste pasako etela, jokoa. Baina. Erresean, baina. Vale. A ver, orain dena rebentatzu da. Niri olako jokoak asko gustatzen zaizkite esan. Eta hau da oso joku simplea, eta nik uste oso entretenigarria dela. Eta ez ezue ikasten dena memoriaz, niri hori ez zaitela asko gustatzen. Osea, zen, berez, seguruenik jakin dezakezu, hemen kokatuta ezakitzer, irabaziko, baina niri ez gustatzen hori, eta normalean ez gogoratzen aurreko partidan nun kokatu ditudan, eta nik uste horreko matei dela bizi gehiago, porque disfrutatu iten de hasieratik hasten bezala, ez? Partia bakoitzan, irabaziet. Hau izan da, Pixel TD edo Pixel Tower Defense. Ezakit gustatzen zaizuen, baina niri oso divertigarria iruditzen zaio joko hau, eta hori, lehen esan bezala, Pico 8 daukazue, eskuragarri edo jolasteko moduan.